Bueno, hau badoia amaitzen eta askotan gure aldetik bufoiok be improvisau benbirrizaten dugu, ze hor dau alegrantzisi edo magisi edo dana alaku edo fusiño edo dana alaku. Bertzolari segeuren legikin jolasten dabe moduen, nik intentetoten nire legikin jolastie. Eta pentsau dute Xabiri gai bat ipintzie oindala gutxi hor iparralde aldin Le Petit Teatro de Penekin Joseba Sarrena Indian poesia batzuk hartuta lan desente inen ondoren estrenatu berri dugu aulki hutsa deitzen den obra bat, pieza bat. Eta, nire aldetik pixka bat bertako obrako Joseba edo Sarrin hitz batzuk irakurriko txuaz eta gero proposamen estetiko bat egingo dugu hastapenean niazita eta gero ondoren berak jarraitzeko. Eta hola dio, zoritxarrez edo zorionez edo batek daki. Guk gure lan egiten jarraitzen dugu. Begiak estali, hogeraino kontatu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eta 20rekin zure bila abiatu nintzen. Hola jostatzen ginen, gordetzera edo kuku gordeka. Oetean, komuneko gibelean, balkoian edo armairu xokoan aurkitzen zintudan. Baina jolastu dugun azkenaldian tramparen bat egin didazu. Duela 11 urte bilatzen zaitu dela eta ez zaitu dela aurkitzen. Gutzatu itxen azpitxka eta argisi bajatzen badio. Guk ez dakit kuku gordeka, baina behintzet jolasten jarraituko dugu. Eskerrik asko eta hau badoia amaitzen eta bagoi ez gure jolas hori ia noraino iristen da. Batez bebe Xabin aldetik. Garai bateko jokoen eta gomuta baten liluran 11 urte pasatu ditut, zu nonbait aurkitu guran. Jada ez dakit sartuen naiz eta ezinen mugan, naiz eta segita egunen baten nonbait topauko zaitudan. Ez dakit une
horretan gero postu al izango dudan, postu al izango dudan. Naiz ta sarritan pentsatu dudan, jada dela inutila, behintzat oraindik ez dut aditu, zure hileten ezkila. Ezkutagaia bakarra eta ezkutalekuak mila, jadan askatu naiz ni zeharo, ene zenbat katramila. Orain zerorrek konta ezazu, eta zatoz nire bila, eta zatoz nire bila. Umetan zenbat jolaz inozo, ume artean umeen, baina zeozer desagertuta, falta sortzen da nabarmen. Baina hainbeste urte eta leku, bila pasatu ondoren, bide luzea ta hainbat urte, ez dakizue ez zer den. Azkenerako ahaztu ohi dugu, zer aurkitu nahi genuen, zer aurkitu nahi genuen.